Daramat egun batzuk pentsatzen, zer da guretzako gizartela, zuri ze suposatu dizu? Neri hasieran zuk esandako gauzak, positibo ikusten ditun, jende desberdinek elkartzeko gune bat da, eta interesgarri iruditu zitzaidan. Nire sorpresa harrapatu nindun, zenei gonbidapena etorri zanola bakizu inigo nola gonbidatu zidan. Parte hartzeko udaletxeko eta foru aldundiko eusko ikaskuntzako partetik zetorrela proiektu berri bat, hasieran ez nekin zertan indoan, baina bueno, parte hartuko dut. Eta junditzen, eta gero egia esan da, netzako oso hasieratik oso proiektu politia iritzen zitzaidan, zeratik gainak nik kanpokoa izan da Tolosakoa naiz, orduan nik uste behar dela komunidade bat sortzea, herri baten, belaunaldi desberdinen arteko, jenden artean, harremana hori sortzeko ez, elkar ezagutzeko, elkar laguntzeko, bizitza pixka politiago egiteko herri txiki baten. Bai, ados nau. Eta gainea, orain ikusita nola bakoitza bere individualtasun hortan ibiltzen gehan denok, hola amankomunen toki bat bilatzean niretzako ere oso interesgarria da. Gustatzen zaiana gizarte labetaz da, hori lehen komentatu detena, ez? Nola jende desberdine, toki berdinen elkartze horrek, nahi edo ez, komunitatea sortzen du. Eta niretzako interesgarria da. Bai, elkar ikasten dugu, elkar ezagutzen geha, eta niretzako ere. Beti esaten duen bezala lagun talde bat egiten duzu, ez? Eta azkenen konfiantzazko gauzak eta nola esaten diren baita, niretzako aberasgarria da. Zer da gizarte lab zuentzat eta nola definituko zenukete? Beti izan da hori, gizarte lab. Interesa hori, besteengan interesa, norberan interesa sortzeko, eta hori, elkar ezautzeko, komunidade bat, herri goxo bat bizitzeko, eta denontzako aberasgarria izan daitezen zeo zer. Bai, niretzako gizarte labe hori da, azkenen herriko jende desberdinekin harremana ukitzea eta pixka gehiago ezautzea. Bai, eta norberare, bai, egiten dien gauzak, elkartzen gehan bakoitzan egiten dien gauzak oso divertigarria die. Eta beti iten dizue pixkat barrura ere behidatzea, ze oso dinamikok die bilerak, eta ez da bilera bat nitzein bat egentzun, ez die oso participatibok, parra asko egiten ditugu. Dinamika politak izaten dira, bai. Bai, oso ondo pasatzen dugu. Eta batzutan ikusten dituzu zuzak, etzeala baina gelditu, zure buru barruaka behidatzea eta pentsatzea, eta egiten dizu hori, ez? Barruaka ez bakarrik kanpoaka dena, baizik eta barruaka formakuntza hori, ez? Norrea pertsonala hori ere emateizu. Zein ezagutza, gaitasun edo ikuspegi berri garatu dituzue eta nola islatu dira zuen eguneroko bizitzan edo harremanetan? Bai dago aurre iritzi hori, ni saiatzen naiz aurre iritzi hori ez eukitzen, ez? Baina bai ikusi dut, gai batzutan, tratatu ditugun gai batzutan, nahi eta nahi ez ziten diela, ez? Aurre iritzi horiek, eta zenbat gauza galtzen ditugu biden, hori eukitzeagatik. Esan nahi, jartzen dugu aurre iritzi bat horra aurren, eta nila pentsatzen dut hau horrela dala, eta hortik ez naiz moitzen. Ariketa hauekin eta dinamika hauekin, bai dizu, ufa, hemen gauza asko galtzen nahi naiz, ez? Ez da bakarrik hemen ikusten dutena, goazen entzutea, ikustea, sentitzea, eta horren ere bizitzan ere, eragin bat eduki du. Ez da bakarrik hori ikusi nuna, baizik eta saiatzen naiz guain, hori gehiago irikitzen eta sakontzen pixka hor aurren daun gauza, pertsona, ekintza, dena. Nei gertatzen zaiana da, askotan elkarrizketan eta egoten gehanen, bakoitzak beti berea defenditzen dula, ez? Eta nik usteet, nik behintzet ikusi dut, azkenen zurea bakarrik defenditze hortan beste gauza guztik galtzen dituzula biden, ez? Eta nik ikusten dut, pixkat gauzak beste erabatea o burue pixkat zabalduta, danetik ikasi daitekela, ez? Eta askotan hori gertatzen zait, bakoitzak berea defendatzen du, bai, guk iten dugu, guk ez dugu iten, guk ez dakit, eta azkenen nik beti esaten da berdina, ez? Hau da toki bat, inok ez zaituen obligatu jutea,
eta iriki egon behar dezula, bai gauza bateako, bai bestea, eta ez dala dana kompetentzie, eta ez dakit nola esan, ez? Burruka hori beti nik iten dut, nik ez berdin zait. Azkenen gauzea da denon arten zerbait itea. Ez dezuna denetatik egon behar du, ez? Bai. Orduan beste iritzikin igual ados ez zaude, baina irikitzen dizu eta Bai. ikusarazten dizu beste zeozer puntutxo bat berria. Eta gero ere bai, aurrea begira hori, ez? Ni saiatzen naiz egunerokotasunan bizitzen, bizitzak eramaten zaitun lekutik juten, baina bai gizarte lanekin dit behiratzea pixka eta areago, ez? Esatea, ni 80 urte dauzkatenen edo 70 urte dauzkatenen, zen nahi dut. Eta pixkat hori kuestionatzen ere lagundu dit. Eta kompetentziak lantzen, norberak lantzen bere kompetentzia, aurre hori ikusteko eta eramateko aldeun bez, hoben. Ni ez naiz aurreaino iritsi. Ja, baina igual da nik Gehiago, lehenago hasi nitzelako, eta ni hasieratik eta hor egiten genitun tailer gehiago, guain bada dinamika gehiago, baina garai hartan lantzen ziren, hasieran lantzen da, hori, sakontasun hori eta... Bai, proiektua hasieratik, 2019 hasi ginen hasieran uste dela, orain arte aldatu da. Nire asko gustatzen zait ere beste alde irikia dela. Ez dela hasi ginen lagun batzuk eta hor jarraitzen dugu, ez batzuk junin die, beste batzuk etorri die, batzuk momentu baten jun baino gero eriz buelta, orduan oso irikia eta ez da problemaik, inongo problemaik, edozein momentu, garai hontan ezin dut parte hartu, baina hemendik gero aldetenen berriz etorriko naiz, Eta irikiera hori erasak gustatzen zen gizarte laneko talde honetan. Bai, konpromiso bat daukazu, baina respetatzen da beste gauza batzu, lehentasun batzu daude, familia dana dala, lana dala, baina lekua beti hor da hon, edozein pertsona etortzeko, edozein adinekoa. Gizarte laben eragina ikusten da zuen herrian, jendeak ezagutzen aldu proiektua. Ez da asko ikusten. Momentuz ez da asko ikusten eragina. Ze egin ditugun ekintzak, saiatzen zea saltzen jendea zer da gizartela, eta pertsona asko ez dakite. Jende asko ez daki zer dan gizartela. Bai ekintzak egin ditugunak, bai partaidetza egon da, lan oso politak izan die, bigarren ekintza lorana zoragarri izan zen, elkarte parte hartu zuten, bai. Herria politika utzi genduen, eta... Ne gizarte labekin gertatzen zaiana da, ez dut uste jende askok dakinik aurrera doala, ez? Ze ikusten dut gainera, adin, ez dakit, nahi dut esan, dao jende heldue, erdibidekok, 50, 40, baino gazte jendea ez da animatzen. Eta nik hori botatzen dut falta, baino nik ez dut uste herrin askok dakienik zer dan gizartela. Saiatu geha, baino gero batukadakin ere gaztek etorri zien, lehenengo ekitaldia itea, baino gero jarraitzen du ekintza hori, bizitza propioa hartu du, eta jarraitzen du aurrera, baino gaztek hasi zien, baino gero nekau bezala egiten die, oso zaila egiten zaigu mantentzea. Bai, gazte jendea mantentzea. Ze hori, gure adinetik gora, bai, gaztego pare bat ere badaude, baina zaila egiten zaigu. Orduan, eragina herrin, ekintza egiten danen, bai, ekintza egiten danen ikustet, bai, ikusten dela, baina ez dakit nondik noa datorren. Nik hori ikusten dut. Gazte jendea falta da, eta niretzako ez dauke olako reperkusio, ez dakit. Ekintzatan bai, baina hori puntualki, ez egunerokotasun hortan. Bai, zaila da. Zeintzuk dira ikusten dituzuen erronkak? Erronka niretzako garbi da. Gazte jendea hurbildu beharra dago. Ze azkenen behaie die etorkizunez, nola oso zaile egiten zaite. Baina nik uste dut lortu behar degula, ze azkenen nola baitin behar dugu beraiek ere ikustea, beraientzako dela, denontzako dela, menadina denontzako iristen dela, eta hori da erronka ondina. Azkenen pertsona bezala elkartzea, ez? Usteak igual hor da hola erronka, ez?
iriki eta jendek ikusi daia ez daukela ze ikusi politikakin, o erakunde batekin, o beste batekin, ez? Azkenen danak pertsona gea eta pertsona bezala. Bai, eta guretzako dala, gure herrian dako. Hori da. Bai. Bai. Enpatia bezalako baloreak beharrezkoak dira honelako jarduerak ulertzeko. Uste duzue hori badagoela? Ba, nik uste mundun oso empatia gutxi da, hola. Eta adibidez, olako proiektu o ekintzetan parte hartzen badezu, azkenen norberaren gauza dala, ez da kolektibo bat. Eta nik ez dauket, ni oso pesimista naiz gauza horietan, eta oraindik ez ditut gauza pausu garrantzitsuk ikusten. Ze ikusten dut gainea pausuk atzeraka ematen nahi gehala. Ni sentitzen den ere bizitzan bai dagoela hori, eta bai jendea pentsatzen dura bestengan, baina nere mundutxotik ateata, naiz eta ni oso baikorra izan, zoritxarrez, ez dut ikusten oraindik hori da. Bai ikusten dut aldaketa bat, ze bai iruditzen zait, daudela mugimendu desberdinak. Bai, hori bai. Baino, leno ez, esan duguna azkenen elkartek bezala, ez? Gizarte laben parte hartzen duten elkartek bezala. Batzutan da, nik daukat hau eta nik daukat hau. Eta denok aldi beren nahi dugu berdina, eta mundu nik uste berdina gertatzen dela. Daudela mugimendu desberdinak, bai pentsatzen dutela bere burungan baino haratago, baino ez dala, indar hori ez dala elkartzen bezala, ez dala batzen. Baina ni baikorra naiz, orduan ni pentsatu nahi de baietz. Batzutan, hori, panga, ez. Nik nahi dut pentsatu baietz, baina azkenen zuk esaten dezuna da, ez? Norberak bere proiektu bat eduki dezake eta denok, zuk esan dezuna, danak batu eta denak bide baten jarraitu beharren, beti despistatzen gea, ez? Ze nire proiektua igual zurea baino hobea da, o bestena ez dakize. Bai, edo hori nik egin lehenago, edo eta azkenen hori ere bai. Nik uste biden nahastu egiten gehala. Hori da ni daukian pertzepzioa. Horregatio ez naiz oso positiboa hortan. Bukatzeko, zer ekarri dizue gizarte labek eta zein da orain helburua zuen ustez? Legazpin elkartzen geanak ez bada olako ekintza bateatio, nik uste ez ginekela elkartuko, ez? Bai. Eta nik uste horri eman bartzaiola indarra. Baina beste aldetik ikusten dut gauzak oso poliki zela. Bai. Baina uste errexena hori dela, elkartei luzatu eta elkartek elkartu eta zerbait bultzatu. Ze bestela oso zaila iruditzen zait, legazpi baten behintzat. Azkenen denak daude, elkarte baten ez bazaude beste baten zaude, ez bada kirolagatik, dana iriki eta ze ateatzen da nortu. Nik uste hori bultzau behar dela, ez? Azkenen eta gure objektibo hori izan behar duela, ez? Nolabait lortu. Bai, jende gehiago erakartzea. Bai, edo ikustea behintzat, ez? Ikuspuntua ikustea. Behintzat probatu, ez? Etorri ikusi eta gero, norbera... Eta elkar esagutarazi, eta guk gizartela bezala, hau eta ez dugu ezer beste munduko, bakarren dugu pertsonak parte hartzea, eta herrin gauzak egitea denon onurarako, ez? Gizartela baten 2019-tik 2025 jarraitzea niretzako oso positiboa da. Eta hasieran baino pertsona gehiago gaude. Bai, hori ere egia da. Eta bai ikusten dut, gaudela batzuk, hori aurrera eraman nahi dugunak, ez? Eta interesgarri izango litzeke jende gehiago gerturatzea. Bai.